Gaurkoan, edozein angeluren arrazoi trigonometrikoak zein diren eta hauekin hirukiak nola ebazten diren ikasiko dugu. Triangelu angelu zuzenetan, aplikagarriak diren arrazoi trigonometrikoen definizioak sinua, kosinua eta tangentea ezin dira triangelu ez zuzenetan aplikatu. Triangelu ez zuzen hauetan, bi dira erabiltzen diren teorema trigonometrikoak. Sinuaren teorema eta kosinuaren teorema. Jarraian, bi teorema hauek azalduko dizkizuet. Sinuaren teorema noiz erabiliko dugu? Bi baldintza hauetako bat betetzen denean. Triangeluaren bi alde eta alde hauetako baten aurkako angelua ezagunak direnean, edo triangeluaren bi angelu eta angelu hauetako baten aurkako aldea ezagunak direnean. Irudi honekin berdina esan da, demagun A eta B aldeen neurriak ezagunak direla, orduan Aren aurkako angelua edo Beren aurkako angelua ezagunak direnean, lehenengo baldintza beteko genuke. Bestetik, demagun A eta B angeluak ezagunak direla. Hauen aurkako alderen baten neurria jakingo bagenu, bigarren baldintza izango genuke. Bi baldintza hauetako bat beteko bagenu, sinuaren teorema erabiliko genuke. Eta sinuaren teoreman honako formula hau aplikatzen da. A aldearen luzera, zati sinu honen aurkako angelua. Berdin, B aldearen luzera, zati sinu alde horren aurkako angelua. Eta berdin, C aldearen luzera, zati sinu honen aurkako angelua izango litzateke. Formula honetan beti datuak ordezkatuko ditugu eta hiru zati hauetatik bi bakarrik erabiltzen dira ebazpenetan. Eta beti lau datu hauetatik hiru ezagunak izaten dira. Oraintxe ikusi duguna aplikatzeko adibide hauxe garatuko dugu. Demagun, hiruki ez zuzen honetan, C aldea ezagutzen dugula, 40 zentimetrotakoa da, B aldea ezagutzen dugu, 30 zentimetrotakoa da, A aldearen neurria ez dakigu, A angelua eta B angelua ez ditugu ezagutzen, eta C angeluaren neurria 75 gradukoa da. Sinuaren teorema aplikatu daiteke? Hau da beti lehenik egin beharko dugun galdera. Kasu honetan bai, zergatik triangeluaren bi alde eta hauetako baten, kasu honetan C aldearen aurkako angelua ezagunak direlako. Horregatik bakarrik sinuaren teorema aplikatu dezakegu. Zer egingo dugu jarraian? Sinuaren teoremako formula hartu eta datuak bertan ordezkatuko ditugu. Aldea ez dakigu. A angelua ez dugu ezagutzen. B aldearen luzera 30 zentimetro. B angelua ez dugu ezagutzen. C aldea 40 zentimetro. Eta C angelua 75 gradu. Behin formulan datuak ordezkatuta argi dago zati hauxe erabiliko dugula B angelua askatzeko. Azken batean beste datu guztiak ezagunak dira. Hurrengo pausoan gure ez ezagun hori askatuko dugu, horretarako zatitzen dauzkagun aldagaiak berdintzaren beste aldera bidertzen pasako genituzke, hau da, 30 bider sinu 75 berdin, 40 bider sinu B. Sinu B bakarrik uztekotan, 40 berdintzaren beste aldera zatitzen pasako genuke, eta horrela 30 bider sinu 75 zati 40 eginda 0,72 lortuko genuke. Orain, B angeluaren balioa kalkulatzeko, sinuaren aurkako eraiketa egin beharko dugu berdintzaren beste aldean. Trigonometriako lehenengo bideoan ikusi ahal izan duzuen moduan, sinuaren aurkako eraiketa arku sinu izango da. Ondorioz, B angeluaren balioa arku sinu 0,72 kalkulagailuz eginda lortuko genuke. Kasu honetan, 46,42 gradukoa izango da B angelua. Adibide berdinarekin jarraituz, triangelua ebatzi arte, hau da, falta zaizkigun datu guztiak, kalkulatu arte jarraituko genuke. Kasu honetan, C eta B aldeak ezagunak dira, eta B eta C angeluak ere ezagunak dira. Falta zaizkigun datuak A angelua eta A aldea dira. A angelua kalkulatzeko,
barne angeluen batura 180 gradukoa dela jakinda, kalkulatuko genuke. Ondorioz, 180 ken 75, C angelua, ken 46,42 B angelua, A angeluaren balioa lortuko genuke, 48,48 gradu. A aldea kalkulatzeko sinuaren teorema aplikatu daiteke? Gogoratu, sinu, kosinu eta tangente arrazoi trigonometrikoak ezin ditugula erabili, triangelua ez delako zuzena. Ondorioz, sinuaren teorema edo kosinuaren teorema aplikatu beharko dugu beti. Sinuaren teorema aplikatu daiteke? Bai. Aurrez aipatu ditugun bi baldintzak betetzen direlako. Datuak formulan ordezkatuko ditugu, lehen egin dugun moduan, eta kasu honetan, formularen zati hau erabiliko dugu A aldearen balioa kalkulatzeko. Zergatik, zati honetan dauzkagulako 3 datu ezagun eta ez ezagun bat. Ez ezaguna askatuko dugu aurretik egin dugun moduan, zatitzen dauden gaiak beste aldera bidertzen pasa, eta A aldagaia bakarrik utzi arte kalkuluak eginda, eta A aldearen balioa 35,34 zentimetrotakoa dela kalkulatuko genuke. Modu honetan, triangelu hau guztiz ebatzita utziko genuke. Kosinuaren teorema noiz erabiliko genuke? Bi baldintza hauetako bat betetzen den kasutan. Edo triangeluaren 3 aldeak ezagunak direnean, edo triangeluaren 2 alde eta hauek osatzen duten angelua ezagunak direnean. Triangelu honetako letrak erabilita, kosinuaren teorema erabiliko genuke A, B eta C aldeak ezagunak direnean, edo bi alde demagun C eta B aldeak ezagunak direla, eta hauek osatzen duten angelua, hau da A angelua, ezagunak direla. Kasu horietan, kosinuaren teorema erabiliko genuke. Kosinuaren teoreman formula bat daukagu, baina ezagunak diren datuen arabera, letrak lekuz aldatuko zaizkigu. Ikusi berri dugun hori nola aplikatzen den ikasteko, hiruki hauxe ebatziko dugu. Hasteko argi dago hiruki hau zuzena ez dela eta ondorioz sinua, kosinua eta tangentea ezin ditugula aplikatu. Horregatik, lehenik gure buruari galdetu beharko diogu, ea kosinuaren teorema aplikatu daiteken. Kasu honetan bai, zergatik triangeluaren bi alde, C eta B aldeak ezagunak dira, eta hauek osatzen duten angelua ezagunak direlako. C eta B aldeek osatzen duten angelua A angelua ere ezaguna da. Horregatik, kosinuaren teorema aplikatu daiteke. Behin hori jakinda, datuak formulan ordezkatuko ditugu. A berbi ez ezaguna denez, aldatu gabe utziko dugu. Berdin, B aldea berbi, 12 berbi, gehi C aldea berbi, 7 berbi, ken, bi bider B bider C aldeak, bider kosinu eta hemen adierazita daukagun aldearen aurkako angelua izango da. Hau da, A aldea adierazi baldin badugu hemen, A angelua adieraziko dugu kosinuarekin batera. Behin datu guztiak adierazi ditugula, ez ezagun bakarra daukagu. Eta hori askatzea izango da urrengo pausoa. Pausoka adierazitako eraiketak kalkulatuko ditugu, 12 berbi 144, 7 berbi 49, eta 2 bider 12, bider 7, bider kosinu 120 guztia bidertuz, minus 84 ateratzen zaigu. Minus eta minusarekin positibo geldituko litzaiguke. Batuketa honen emaitza 277 da, eta A askatzeko berbiaren aurkako eraiketa egin behar dugu berdintzaren beste aldean. Hau da, errokarratua. A, ondorioz, 16,74 zentimetro izango da. Adibide berdinarekin jarraituz, B eta C angelua kalkulatzea falta zaigu. Hauek kalkulatzeko, sinuaren edo kosinuaren teoremak aplikatu daitezke kasu honetan. Izan ere, bai sinuaren teoremako baldintzak eta baita kosinuaren teoremako baldintzak betetzen ditu gure adibideak. Nik sinuaren teorema aplikatzea erabaki dut, eta ondorioz datuak formulan ordezkatuko ditut. A aldearen luzera, 16,74 zati sinu A angelua, 120. Berdin, B aldearen luzera, 12 zati sinu B. Berdin, C aldearen luzera, zati sinu C. Formularen zati hau erabiliko da, B angelu hauxe askatzeko. Ez ezaguna askatzeko, dagozkion eraiketak egingo ditugu aurretik egin dugun moduan, eta B
angelua kalkulatuko dugu modu horretan. B, 38,31 gradu dela aterako zaigu. Azkenik, adibide honekin bukatzeko, C angeluaren balioa kalkulatu behar dugu. Eta horretarako, barne angeluen batura 180 gradukoa dela jakinda, 180 ken 120 ken 38,31 egingo dugu. C angeluaren balioa 21,69 gradukoa izango da. Modu honetan, hirukia ebatzita geldituko litzaiguke. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.